Ia bideo honetan learningapps.org plataforma aurkeztuko dizuet. Bertan, beste kide batzuk egindako lana egokitu dezakegu oso era errazean, edo gure jarduera propioak egitera animatu gaitezke. Nik probatu izan dutena da, beste batzuk egindako lana itzuli egin dut. 3 aplikazio egin dodaz, ezagutu neban egunean ikusi nebazan nire ikasleentzako interesgarriak ziren batzuk, eta horrek itzuli nituen momentu batean. Ordu laurden batean banituen ja 3 edo 4 aplikazio, klasera eraman debazan eta primeran funtzionatzen da. Orduan, lehenengo eta behin, egingo neukena da identifikatu. Nik ja badaukat identifikazio ipinita eta izango litzateke identifikatu, klikatu. Zuek egin barko zenukete, registrar kuenta nueva. Orduan, sartuko naz, eta bertan agertuko jataz, nik sortutako jarduerak. Non, hemen, mis aplikaziones. Gero ganera badaukat aukera taldeak sortzeko, baina hori ez dute probatu, animatzen bazaria, aurrera. Orduan, ikusiko dugu zen motatako jarduerak diren. Adibidez lehenengoa, hau izango zen, aukeratu kaso bakoitzeko multiploak. Orduan, zeiren multiploak, zeintzuk dira. Adibidez, hau, eta klikatzen dut, eta esaten duzte, ondo dago zela, aurrera noa. Zeintzu diren 9 multiploak, imaginatu hau ipintzen dutela. Esaten duzte, ondo dago zenak 3 honek direla. Orduan, jarduera hau ondo egongo litzake nik ikaslei bilatzen badotxeetetxera, eurek bakotxa praktikatu, edo izan daiteke klasean bakoitza bere Chromebooka baldin badauka praktikatzea, edo nik egin dutena izan da arbela digitalean ipinten dugu, eta eztabaidatu egiten dugu. Orduan, esaten dutxo ikasle bateri zeuk zein aukeratuko zenuke. 54, bestearekin. Adosago ez besteren batago, eta holan denen artean egiten dute zatigarritasunari buruzko ariketatxo. 5 multiploak, 2renak, eta 11renak. Orduen, zer egin dezakete jarduera honekin? Emoten duztien lotura, nik lotura hori pasatu dezaket Classroomen bitartez, korreoren bitartez, edo txartatu dezaket webgune batean, site batean, blog batean. Gainera, eskorma daukat bebai, nahi baldin badot, Moodlera igo. Moodlera honekin bebai aldot igo, eta honekin bebai. Orduen, aplikazio desberdinak ditu. Orduan, irakutsiko dutzuet, nondik atardoten hau, eta zelako erraz egin duten. Orduen, horretarako daukagu hemen explorar aplikaziones. Ikusten duzuen moduan, gai diferentetakoak dagoz, nik matematika aukeratuko nuke, eta ikusten duzue dagoela enseñanza preeskolar. Adibidez, primaria izan leke. Edo, sekundaria. Nik hemen sekundaria nahi baldin badot, begiratzen dut hemendik zeintzuk interesatzen jatazan. Eta imaginatu gure dutela, hau, aktibidad 10, números primos, zabaltzen dut. Ikusten dut jarduera zelakoa dan, esaten duzte klasifika números primos y compuestos. Orduen, trasteetan dut, egin behar dutena da, zenbaki lehenak ezkerretan ipini, zenbaki konposatuak eskumetara. Eta bukatzen dutenean emoten dutzeton niri, eta esaten duzte ondo dagoen ala ez. Aldot markatu markadore moduan urrengo baterako edo crear una aplicación similar. Eta hemen dago interesantea. Orduan, actividad 10, números primos y compuestos. Nik ipiten dut gure duten izena. Zenbaki osoak, zenbaki lehenak eta konposatuak. Piniko dut proba zen ikusut hau egin datoka dela. Eta hemen, zelkatu zenbaki lehenak eta konposatuak. Eta etortzen da zona eta orain itzuli egin behar dut. Primos, lehenak. Kompuestos, konposatuak. Eta listo, gehitu dezaket talde gehiago, baina ez dagoz bakarrik lehenak eta konposatuak. Mostrar todas las tarjetas al principio, hemen, lortzen dutenean, enhorabuena, baldot ipini zorionak.
Hemen laguntza nahi baldin baduzu, ipinten dozu, eta azkenean finalizar edición y mostrar. Eta hemen dago ikusten duzu euskeraz dagoela, izenburua hemen dago, zenbaki lehenak eta konposatuak, eta listo. Orduan, gorde dezaket aplikazioa, edo reeditatu dezaket, eta egin dago litzateke. Ikusten duzu zelako era errezean, nik hau badaukat, orduan, ikaslekin gure dutela partekatu, hemen daukat linka. Gure dutela nire saitean, nire blogean, hemen daukat, emoten dutxet kopiar, eta hau izango litzateke kopiatuko neukena nire blogeko sarrera batean, nire saitean, nire webgunean. Oso era errezean. Gero bai, aldozu ipini publiko edo pribatu izatea. Momentu honetan, bai, nik horrela ipiniko nuke. Bai, aldozu esan DBH-erako dan, enviar petizion, eta listo. Bale? Zer gehiago? Hau egin dugu explorar. Baina ikusten duzu hori gazteleraz. Gazteleraz ez dagoz igual hainbeste. Imaginatu frantsesa kontrolatzen dutela. Banoa frantsesera. Bai? Eta aplikazioak. Eta orduen hemen matematika. Ikusten badozu ez, hemen gehitxu hau dagoz. Bai? Orduen adibidez, ezakit, zatiki buruzkoak. Edo zein, hartzen dut. Hau adibidez. Hartzen dute bengo hau, eta orduen, hartu behar dut, eta gustaten jatela. Egiten dut hau. Eta zer dekote itzultzeko? Izenburua, zatiki baliokideak. Adibidez. Orduan, aurkitu zein ez den baliokidea. Eta ikusten duzu ez dagoela ezer gehiago konprobatzeko. Bai, izaten dutzu zein da zuzena, hemen esaten dau erdia eta dituzu 3 zatiki esaten dau zein da zuzena, eta aurrera, gehiago gure dozu zela egin, gehiago gehitzen duzu. Bale? Bukaeran, hemen ipiniko genuke ederto, eta aurrera joan. Orduen, aurkitu zein ez den baliokidea. Orduen, erdia, zein litzaki izango, hauxe adibidez. Aurrera noa. Eta horrela egingo genituzke. Baita ikusten duzu zelako era errazaian. Gero, animatzen zariela, ipiniko eta erderaz, ingo dugu hau, crear aplikazion. Orduen, hementeko zuez, aplikazio mota desberdinak. Zein gure dozuenen, adibidez, imaginatu, multiple choice. Orduen, emoten dutzuena da, 3 adibide, adibide gehiago bedago zela uste dut hemen. Hementeko zuz adibide desberdinak. Baina adibidez. Joango naz, hau hartu dut, ez da? Lehenengo adibidea. Analiza el cuadro de Gioconda. Aztertzen dau, eta gero egiten dutxiz galderak. Galdera bat, eta 4 erantzun posible. Edo zein hartuko dute, eta aurrera noa, esaten duzte hau dala. Orduen, dire galderak argazki bati buruzkoak. Bestea. Testu bat ipinten dau, zein da zuzena. Que te dijo, no te contó, tal. Tilde barik, eta hemen tildekin. Orduan, zuk aukeratzen duzu, zein da zuzena. Eta horrela zoaz. 3. adibidea. Ipinten dutzu bideo bat, eta gero bideoan gainean galderak. Orduan, ikusten dituzunean, mota desberdinak, gero crear una aplicación nueva. Eta hemen esaten dutzu. Izenburua, deskribapena, eta orain hasten zara, zer gure dozu testu bat ipini, nahi dozu Giocondaren irudia ipini, nahi dozu bideo bat igo, eta gero galderak. Galdera bakoitzean, adibidez, testu bat izan daiteke. Eta zer gure dozu? Erantzuna izatea testu bat, irudi bat, beste irudi bat, eta zuk aukeratuko duzu, zuzena den ala ez. Nahi duzula beste erantzun posible bat, hemen beste erantzun bat. Hori lehenengo galderarik. 2. galdera, egiten duzu galdera eta berdina. Galdera zuk aukeratu zen motatako izango da. Erantzunak, bebai izan daitezke testuak, izan daitezke irudi desberdinak, eta gero aukeratzen duzu zein dan zuzena. Amaieran ipinten duzu zein gure duzun feedbacka izatea, guardar,
eta listo. Bai? Orduen, animatzen basarie, ia topetan dozuen jardueran bat egokia dana zuentzako eta itzuli egiten dozue, edo, nahi izan ezkero, zuen jarduera propioa sortzen dozue. Besterik gabe, gero arte!